beste figura mota bat ikertzen ibili da Xabier Ugarte oñatiarra. Aita Madina konposatzailearen bilduma osatu berri du, baina ez da musika aztertzearekin konformatzen, jo ere egiten du, kopla kantari harrapatu dut. Atiak koizkoiz jonion eta ez zidan erresponditzen. Xabier Ugarte oñatin, gitarra eta oñati lotzen dituen pertsonari badago hori zeusaga. Bat uste, baietz uste dut, baina, bueno, bai. Noiztik jotzen duzu zu gitarra? Ni akordatzen naiz oso mutiko nitzala, 13-14 urtekon, kitarria gustatxe zaten. Orduan, pasetan gure etxien ez eben kitarraik eta ez kitarra ondoik. Eta akordatzen naiz garai hortan, batzui etxean gitarra zeukaten aita, hasi zian klasiek emuten. Bai. Eta akordatzen naiz, zelako peni hartu neben, nik eneukan ez kitarraik eta ez prososin hori. Eta, bueno, hortxe gelditu zen. Baina, urtebete pasau zen, eta armaixo baten aurkitu nuen gitarra bat, eta akordatzen naiz, revista honetxako 10 minutos, da holako revistatan egoten dira kantuek. Bai. Eta lehengo kantua holako txe papel batekin ikasi nuen, cuando salí de Cuba. Bai ala. Eta ran, tranca, traca, nunca podré... Cuando salí de Cuba. 16-17 urtekin, konjunto, orduan esatezan konjunto, oin taldia edo ez da nola esaten, grupua edo esaten. Lehen konjunto. Horri biltzen ginen, Beatles, Creedence eta hola gozak, eta euskal musika be kantatzen gendun, Laboaren kanta batzuk, Lertxundinak. Beti berzioak, Xabier, zeure komposiziorik ez duzu egin? Ez. Ama zuria lortu artian, biok egongo ginake. Ama zuria lortu artian, biok egongo ginake. Aizia ere, hotza da bilta, ostu egingo ginake. Nik uste dut ez dok amairuk emundako azken kontziertua hementxe izan zen, eta nire lagun batek zeukan kasete baten, antxinako kasete horretako baten, grabautako ekitaldi osua. Eta hor, aherketan da Xabier Letek bi kantu kantatzen zituan, gero, arrezkero ez dituna grabatu. Eta akordatzen naiz Durangoko azoka baten, hil baino 2 urte lehenago edo, Hauntzan, Xabier, nik badakot grabazio bat, hau, esan dien da. Abai, elbidi emuten moztazu etxeko elbidia, nik ingotzut, korreoz bialdukotzut. Bialdu nion, eta handik hilabete hileter dira edo, kartia. Mila esker, ez dakizer, hau da bestia. Behin batez, izan nintzen, holako zer bizitza, lagotea. Zein gauean hartu nuen sortzea. Arreta beti piztu dozt, Xabier Letek bi kantu horrek nahi asko gustatxe xatenak nola ez zituen grabau. Zeuri pertsonalki gitarrak, musikak zer eman dizu? Nik nire bizitza, gitarra barik ez dut imaginatzen. Orduan, eta zorionez nire emaztiape aguantatu nau, eta bai, zorionez, berari be gustau itxasako. Borondatia baliz, gautxo bat pasan nahi nuke. Bioren borondatia baliz, gautxo bat pasan nahi nuke. Aitan euria, kanpuan data, amakin lo egin behar nuke. Aitan euria, kanpuan data, amakin lo egin behar nuke.